Pentatil baita ere, aurreko urtekoa, talde beste berri bat Shadows in Blood, eta beste talde bat aurreko urtekoa Counter for Junglers. Eta bueno, zortzi talde horiek izango ditugu aurten. Momentuz, posible da, esan behar aukat, bigarren divizio bat egitea posible da. Bigarren divizioa ez genuke retransmitituko, baina horre ongo litzateke, kompititu ongo litzateke behaien artean. Eta gero urtero ibiliko litzateke, ba, LFC-an bezala, azkenengo bia jetxi, eta ba, bigarren divizioko honen, bi honenak igotzen. Eta, bueno, lehenu esan dugun bezala, joaneko partida eta itzulikoa egongo da, eta beraz, sortzi talde izan da, amalau jardunaldi izango dira, eta erabaki duguna izan da, zazpi jardunaldi egitea, gero deskantzutxo txiki bat, hilabete terdiko egitea, gaina justuztu koinzituko du urtarrilekin batera, asko, hemen bakigu asko egoten dienak, ba, azterketak edo izaten dituztela, beraz, unibertsitatekoak eta orduan, ez koinziditzeatik jarri dut tarte hori nahita. Eta gero, bigarren zati izango litzateke, beste zazpi partida, eta ja beste zazpi partida horiek zeuruenik izango litzatezke League of Legendseko sigarren denboraldian, ba, aldaketa pila bat ozenean. Eta, bueno, partidak beti bezala bost-bosten aurka, suplentea dauzkate. Eta ez dakit gehiago zezan. Partida... Ba, animo, ez suerte, hemendik txapelketan parte hartuko dutenei eta taldeei baita, eta ongi etorria baita, talde berriak baitu, ez da izmadian, Bi izmadia, talde bueno, dira, ez, berriak. bi. Ba, ongi etorriak, Dai, txapelketara. ongietorriak eta... eta ahaztu zait esatea, aurtengo saria pixkat handitxoago izango da aurreko urtekoan aldean. Bueno, ezke ez dut esan. Ligan behin amaitutakoan, lehenengo lau honenak pasatuko dira lehenengo urtean bezala playoffetara. Eta playoffetan jolastuko da lehenengo semifinalak, eta ero finala jolastuko da. Eta, bueno, finalan irabazleko talde horretako kide bakoitzaren zat, 1580 Riot Point izango dira. Premio politia, pare bat skin edo erosteko. Eta, bueno, besterik gabe, ba, partidan zen, jungo naiz. Ja, gonbidatzen jungo naiz, jarriko izuet lehenengo partida zein izango den. Eta ikusten duzute izango dela Iron Maider Counter from Junglersen aurka. Iron Maider izango da alde urdinean, beraz itzuliko partidan Counter for Junglers izango da alde urdinean. Eta bueno, inbidatz jungo naiz, bi kapitainak. Iron Maiderreko kapitaina Erius dugu. Eta Counter for Junglersekoa Artolab 15 daukagu. Ba, gonbidatu ditut bi kapitainak. Bale, eba, txata behiratzen ibili naiz, eta esate jate mikrofonoa pixkat igotzeko. Zen. Igote pixkat, baina, bueno, jun esaten, eta horrela Vale. ba, jarriko dugu volumenak altuago eta hori, Vale, ni pixkat eskerrik asko altxatu dena izut. dene. Bai, Bale. ezkerrik asko ze oain aldatzen joan behar gea gauzak. Hori da. Bale, ba. Eta bueno, talde bat ari da sartzen. Vale. Ba. Pasatzen naiz. Eta bueno, esango jogu kapitainei. Juteko. Eta bueno, lehenengo partida hau izango dugu. Talde berri bat, lehenotik ezautzen duen talde baten aurka. Beraz, ikusi beharko dugu ze sorpresa ematen diguten talde berriak. A ver. Eta bueno, partida sortzen doan bitartean gogoratu, aurten zuzenekoa Twitchetik egingo ditugu. Txata eta askoz hobeto dago, eta bueno, guretzat ere gustokoagoa da. Eta gero beti izango dituzute partidak, partida guztiak, guk hemen ditzen ditugun behintzat partida guztiak,
Zein da, YouTubera igota, nahi zuenean ikusteko, eta txapelketako horritik, emeraontzia.euseko txapelketaren horritik, ikusi izango dituzute egin diren partida guztiak, joan egutegira, eta ikusi izango dituzute partida guztian nahi zuten momentuan. Eta bueno, bi taldeak gai dira sartzen, Iron Maiderko taldekide bat falta da, sartzeko. Eta bueno, ikusten dugunez momentuz niveles behintzat solo kiuko niveles Iron Maiderkoak gorago daude. Counter for Junglers. Baina, bueno, hori aurreko urtean ikusi genuen adibidez fedeatzaileak ustet niveles banan-bana hartuta ba, solo kiuko nivel hori altuagoa ziela Eusko Gudari Zantarrak baino. Baina nire ustez Eusko Gudari Zantarrak irazizun zen oituta zaudelako talde bezala jolaztera. Hori da, azken finean joku hau talde joku bat da, beraz ba, taldeak batez hemen prema de bezala bostak ibiltzeakoan eta asko laguntzen du talde izate horiek. Bai. Ba, bueno. A ber. A ber, norbait falta data, ez dakit. O txeraz da niritzi, o... Eta... Bale, ba, etorri da. Ba, bueno. Nahi dezutenean azteko zaten diet, eta... Aberrazten dian, piketa banekin. Pentsatzen dut piketa banak neko logikoak izango dela, eta loleko mundialetan ikusitugun asko... Bai, baneatuak izango dela, zen ez bai. Bai. Itxura hori dauka, bai. Ea pik horrela... Baneatzen den horietakoren bat libre gelditzen da, eta ea ze taldeetara... jauziko den. Ze igual horrek... Bueno, Fiora eta jazu momentuz. Hori da. Fiora nahiko... oikoa da. Tankentxo ere bai, tankentxora entxe momentuan nire uste suportik onena da. Diferentziak ingainera. Ze goze momentutan pertsona bat salbatu egiten du, zuzenean. Hori da, bai. Utility nahiko dauka bai. Eta oso ondo erabiltzea badakizu, badauka bere potentzial horrela fuerte bat. Darius betiko ban edo pik hori. Behin, eta bueno, Mordekai Zerro Gunplan bietako bat irikita gehatuko da. Beraz orain, Counter for Jungler ze dauka aukera bi hoietako bat ez zeagin, ez baneatu, eta gutxienez bietako bat aseguratzen du bere taldean egotea. Bestela bi hoietako bat baneatzen badu, ba Gunplan, ba Mordekai Zer utzi dute. Zeari. Baina ez, tres aukeratu dute. Ez dira kaso oso zea ingo. Ez, tres pik neko horrela neutroa da, ez badute besteak. Batez ez fortzatzen zu beste taldeak Morgan hartzea edo olako zerbait ez. Baina, bueno, badakigu beti daukara Q hori eta partida bat bera entzatera marandula Q hori konektatzen bakarrikan. Eta, bueno, yes. Counter for Junglersek ematen du Mordekai Zer ez dula hartuko. Egia esan, Mordekai Zer ibiltzea jakin beharreko txapeldun bada. Bai. Eta, ba, bueno, badakigu, nik egia zan ranketetan torla urrean eta ez eta investikusi, esan, ikusi dekeiago jolasteko fan bezala, probatzeko edo, baina gero azken finean nik ere nahiago dute hiperkarri bat jinx izan daiteken bezala, eta hori, rangoakin eta poke pixkatekin, partida da matea. Bai, ze luzera jute ma da Mordekai Zerrek leitean galdu egiten du, eta aldiz hiperkarri batekin
Bakrizon Hori da. treskantza indezakezu. Eta, bueno, ba, Jinx eta Gnar, eta aldiz Iron Maiderren, adekarri bezala Sivir izango dugu. Eta jungla bezala momentuz Rek'Sai daukate aukaratuta, baina ez dute pikiatzen momentuz. 3 segundu amaitzeko, eta bai, ba, Rek'Sai izango da. Pikona Sivirrena, ze, bueno, ze aski badakizute, pasiba, Jinxen pasiba zein den, ez? Orduan, hartzen badute Jinxen taldekoek zentzu dira? Counter for junglers. Hori da. Hartzen badute bari Lulu edo Morgana izan daitekena, hau da Jinx benetan lagundu dakiokena, Sivirrek ulti horrekin disengage bezala ere erabili genezake. Beraz, erabili zen daiteke. Bai. Beraz, ondo. Ba, bueno, Braum izango da... Bueno, ez, Bolivar izango da jungla, eta Braum, bai, support. Beraz, Mida lahatzen dute amaierarako. Eta... Iron Maiderrek aukeratu behar ditu, Mida eta Topa. Bi teleport ikusiko ditugu. Bai, bat ematen du. Veigar. Eta Irelia. Veigarro antxe ba. Momentuan oso oso indartzu dago. Kartzelakin harrapatzen bat zaitu ultia eta Q bat eta bueno. Eta teleportaena segur aski ikusi esak gauz. Azken filan bostekin prema de jutea teleportoi bakizu noiz bota eta zein dan momentu ja. Ona botatzeko, ez? Eta... Bai, eta gero lineatik botatzen bazaituzte, segituan itzultzen zea eta farm gutxi galtzen duzu, beraz, alde horretatik. Batez ere, behigar dan pertsonia batekin bezala, dela gehiago farm aldera. Eta... Timo jarri dute baino ez. Betiko... Vale, va. Bueno, esaten aizaten loleko musika moztu iten dela, ez da mozten, ez da gizeatik volumena jilo da jetxi dabilkit. Pentsatzen eten Mumble ibiltzen dugu komentaristok zeiteko itzeiteko. Mumblek zerbait egingo dio soinuari, musikari begiratu erko ez, lehen oetzen egiten, baina orain bai. Uste, hitz egiten dugunean, bai. Musika jeitsi egiten du. Hori da. Eta horrela gu asko zobeto entzuteko... Bai, horretarako daula egin da. Hori da. Belkoz. Bai. Ondo, rangoa quinta horrela. Gertatzen dana da, Sivirrek ultia ofensiboki erabiltzen badu, Rek'Sai hori gainean eukiko duzu bere ala. Bai. Ea Braunek nola defenditzen du. Ba, bueno. Oen badakizute, partida... Asi ostean, ba, Belkozek ez du hartu zea, teleporta. Yes. Kurar hartu, Jesusa. Ba, bueno, orain, bakizute, 3 minutu zaion berri zaten dugula. Partida, naiz eta behai ikasiko dute, baina guk 3 minutu behan duago ikusiko dut. Eta, bueno. A ber, ba. Baina berba noa doan. Bale, ba, 3 minutuko delaya hasi zaigu. Eta, beno, egia da, nik ikusten dutena da hor ze horrekin. Esango dut, txapelduna. Belkozekin, teamfight batean, Belkozek ultia botatzeakoan geldi geratu behar du. Eta Sivirren ultiakin edo, eta bueno, baita Rek'Sairekin oso azkar gertuetu litzezkioke. Hori da. Bai. Gehien bat izango da, posizio kontua baita, Belkoz, batez ere Belkoz on bat ikusten zunean, gehien eta izaten da ultia jakiten du lako,
non jarri bera, ez? Eta nondikan posible daukan bat akatzea edo ultion bat jartzea. Eta baitare, Warth kontua. Hau da, Brown bada oso Warthekin jolasten duen edo bizio horrekin jolasten duen pertsona bat. Bera, Brown jolasten duen, support jolasten duen hori. Errestuko dio posizio aldetik Belkoz jolasten nahi dan horri, ez? AM-16, kasu honetan. Eta gero baitare konduzio behar du Belkotek ultia otatzeakoan, ze beigarrek bere kartzela jarri zaioke gainean, eta ultia bukatzen duenako hor estankatuta geratu. Bale, alineazioa esan genezake edo... Bai, esango dugu. Nik esango dut Iron Maider eta zuk esango duzu. Bale. Bale, ba, bueno, bale. Iron Maiderretik ikusiko dugu, topera jungo da Ez Random TP Ireliarekin, jungla moduan Pivoto eta Mavi Rek'Sai-rekin, midera jungo da Seiryu Veigar-rekin, eta botean izango ditugu Aether Sivir-rekin eta Erius support moduan Thresh-ekin. Eta Counterfall jungler zen topera jungo da Artola B15 Jenna-rekin. Jungler bezala De Jimenez Zazpi, Bolivia-rekin. Midian Belkoz aurkituko dugu AM16, Teleport horrekin, eta botera jungo dira Jinx eta Brown, Kontxa Siki eta BM hogeita mar. Uf, ba, oen petatzen azita Lulu bat hartua zuten erdialdean, bale, beigarren aurkaz daukazko iteeko, ba, banan-banako borroka baten, baino Jinx horrei abiedura emateko edo Bolivar bati abiedura emateko, se capa festa dagoen chatean, ez? Ditxo chatea. Bai, bai. Vale, va. Ai, pena ez daukagula zeik partnerrik Twitchen bestela pertsonalizatuak sartuko egin zeke. Bai, bai, pena. Memeak. Ta bueno. Ya imaginatzen dut, ipatxen arpegiak irindako meme bat. Bale, ba. A ben, ja partida kargatzen ari da. Baila. Eta, bueno, gogoratu zuei, lehen gortetik, azkeno partidetan jarri genula ustet martxan, baina, bueno, aukera daukate bitaldeek zeiteko. Deskonexio bat egon ezkero pausan jartzeko partida, aurroko urtean izan genituen partida batzuk. Hori da, hori da. Ba, bat ema deskonetatu egiten zela, edo, bueno, arazoak izaten zituztela, ba, bueno, aurten ekiditeko arazo hori, ba, jarri dugu zuzenean, ba, pausa egiteko modua izatea beraiek, eta, bueno, hartara rekonektatzeko denbora ematen dira, ze, lan batean ez gaudenez, ba, arazo egin gode daitezke, beraz. Ez diogu inongo talderik desabantaia hori emango bazen dugula. Eta, bueno. Badintza bakarra da, beste pauseite badu, beste taldekoek ez despauseitea, eta bai, hori. Esplia ematea, eta gato beste errespietatzea, baina, bale. Da, kego, hemen jente jatorra da bilela, beraz. Eba, momentu batean, minim izaten da. Eta, bueno, ikusten dugu kargatzen ame amasei ari daila tardatzen. Buf, behigar hori. Bai. Ondo da Belkozek, esan. Ze, da, rango dun pertsonia bat, oda, kuba eta hori dana, dana skillshot eta rango duna. Baina igual, nik nire kasuan, asesinoen bat eramango nuke. Zer, eta Belkozen ez duna jasosun nerfeoakin, ba, nahiko, bari, nahiko atzeratua bezala delitu da. Eta teleport horrekin doanez, ba, badakizu pasibo jolastuko duna, dula, ez bada gankeoren batitatik, ez? Orduan, ba bueno,
Farm kontua izango da, orden, partida. Eta, bueno, por cierto, za layout berria zuzenekotarako. Bo, emititzeko, aurrek urtean beste zaharra erabiltzen genuen, menu zaharra. Eta, bueno, esaten ari zeate, zuzenekoa txatetik irakurtzen da, kalitatea jaisten uste aldi zuten. Ez, ezin dugu jetxi, bo, ezin dezute kalitatea jetxi, ez digute aukera hori ematen, horretarako partnerra izan behar zala uste. Bai. Beraz, bueno, zenbat jende gehiago ekartzen bat zute zuzenekotara, guk eskatuko du partnerra. Bueno, ikusten ari dienako gita zei gara, beraz, bueno, ez dago txarto. Ez, ez. Pasan urte baino gehiago, bara. Beraz, ongi etorri ikusten ari gara, ikusten izaneten, oi. Eta, bueno, alkar, agarra jotzen nahi dira txatean ikusten zute. Hogei garren minutuan zurrenderan agatik, eta. Eta, bueno, Irelia hori oso aurreatuta dago. Beldur gutxirekin dabil. Ez dakia nada hor galdituko dan Bolivar Reza itaño, ala... Espero, ez ez? Hombre, Bolivar akaso igual iruarren nivelakin iritsi daiteke. Claro. Horregatik ez da, arriskutsua izan daiteke. Eta gaina ez dauka ignaiteik ezola. Ja, eta iruarren nivelean naiz eta osasun pixka galduta iritsi gorrira, ba... Hirugarren nivela bateko, baten aurka, ba... Bueno, ikusiko dugu. Bale, txoriak lapurtza doa orduan. Ah, bale. Ba, bueno, hori ingo du, lapurtu eta gero... Bazera itzuli, teleporta bota eta... Bine ara... Bigarren nivelakin itzuliz eta, bueno, beste junglari, ba, bueno, zerbait kenduta. Ba hori, ba, prinsipio izango da farmioa, farmioa. Ez bada gank honen bat horrela egoten. Rek'Sai'n aldetik esango nukenik, ze bere gap closer hori neko indartsua da erlian. Bai. Bolivarrei ikusten zaio etortzen. Hau da, ez badu flashen bat edo. Bai, ego ultia izan arte. Ja. Hortin zengantzatu dute. Bai, arrabatu dute. Ignaita baita ere. Eta, ez salbatuko da. Baina, bueno. Poti bat gaztatuta. Eta, behitik izala ordenatzea azten zait. Midean, ostras, belkozek nahiko min jarri dio. Bai, peigarri. Eta... Horra lehi. Ordenatuta. Bai, bai, jokala ere ordenatu entxipitzaiz. Txatea letu den. Beti azten zaite. Beti. Eta zehuru nao, txapelketa bukera iritsiko dela eta bendik aztu nozea da. Bi junglerrak topean dade, oin? Bale, alde hindu pivot horita maik. Eko gaink txarra hindu. Eta hemen guarda bat ikusingo dute. Ostras, hori... Nahiko nizan da. Belko zen hori. Eta kontu guz, egar rapatzen dut eta flasha gaztatuta. Baina, gartzela oso ona. Eta orain botean harrapatu dute Jinx. Hala ere torre azpian, beraz. Groundek neko ondo defenditu. Eta, bueno, beigarre flasha gaztatuta, beraz. Pentsatze eta Bolivarrekor saiatuko dela fokusa egiten. Eta... Kontuz... Ze AM hoetan amasei oso pozizio txarrean eta Rek'Sai'rentzat. Eriotza.
Eta ezke beigarrekin hori da, kartzela batean harrapatzen zaitu. Eta... Bai. Gigi. Mobilidade asko ez dauka, belkozek. Beraz. Eta eronik esan dena, herrian daukan gankeo... bueno, posibilidade hori rexait. Neko ondo aprovechatu du pivoto eta mabik. Bai. Eta, bueno, bueno, flasha gastatuta, Bolivarrek, eta, ez, ireleak idez egingo du. Baina, bueno, fortzatuko diote dorre azpira, eta kontuz Rek'Sai gora gertuatzen nahi da. Eta narrori bizitza gutxirekin dago. Baina, ez, bazera itzuliko da atzera. Beigarre teleportar dira, eta, bueno, beigarra zia ja baraia innecesariamente handi bat hartuta. APA estakeatzen. Nola goaz farmaldetik, amar... bai, amarreko aldea duka... Sibirrek jinxen gan. Jumbar, buelta da basera jumbar izan du. Beraz ondo aprobetsatuta hor. Eta berriz harrapatuta zantzela. Bai. Buah! Justo, zeira igota zegoen, eta bai. Bauka hor bere belkozen burst doi. Betiko bezala. Agizu kartzela, Q eta ultia, eta bai. Boom, esplotatu ez. Ba, bueno. Baian aurrere izegoen belkoz. Bai. Hemen harrapatu dute, BM 80, vale. Nortu du. Eta... Hemen dator Rek'Sai. Baita gerturatzen nahi da Bolibiar. Paso egingo du. Eta elkarrekusi da. Baina, bueno, tunelak iniez egingo du. Bai. Beraz alde horretatik lasai Rek'Sai. Tres ere gerturatuta zuen. Linterna botatzeko. Eta Irelia nahiko agresiboki. Bizitza utxira utzi du nar. Eta ea. Hemen txerator. Eta flasha. Eta alde indu. Bai. Bai. Eta erdi aldean mini... CS diferentzia oso handia, eh? Bai. Iruta bitiko eta malura. Egia da belkoz bi aldiz dela. Eta... denborretan... farma galdu duela. Bai. Eta horrez gain... agresiboki jolastean... ez zaudein beste... creepen... creepi... egin gatzen, adibidez orain... harrapot egin dute... ez duna berriz jandu eta... eta berriz... beste kill bat... zeriu antzat... Dexente ari bila zaiten. Fokus zaiten erdira. Hori da. Ez duten nahi belkoz hori... indartzu jartzea. Eta kontu zoin Bolivera harrapatu dute. Ez du nahez du jango. Baina, bueno, beigarrek ez dauka ultia, beraz... pulstor ez dauka. Bale, pasiba salto ingo dio eta ez dute lortuko akatzea. Ez. Bueno. Baina, bueno, bazera itzultzea... Bai. Psikologikoki beti uzten du beste junglerra neko txarto konturatzen beste taldea zure oianean dagoela. Eta bueno, eskatzen dugu favorez dutxeko txatean euskera zidazteko. Euskarazko kanala gehan ez euskera zidatzi behar da. Eta... bestela ez nahez zuten ez hitzein, baina, bueno, hori. Euskera zitzeiteko eskatzen dugu. Bai. Bueno, principios,
Ez litzatek eskatu ere egin behar. Bai, suposatu beharko litzatek. Ba, hori da. Eta denegatzen behan, farma, defense, oain momentuan. Bai, boli behar topaldean dabil, beraz. Ez daukate botean neko laguntza ekin zeta braunek. Eta kontuzenar hori guardeatzen da, baina... Arrabatuko dute. Eta erdian ere. Eta onda. Eta Irelia... Ona. Bat, oso ona. Minionei eman dio ultiak hil. Bai. Eta zentik hori lortu du. Ba, bueno, lau eta bi jartzen da. Goiko gankori neko ondo atera da. Baina... Beigar hori farmean bikoizten... Dai behin duna zeresek, ez dute zer lortu. Eta kontuz beigarreki... Zeganera kartzela etzaukan, eta... Ratxa maitu. Belko ze graban dukila. Bai. Ondo torriko zaio urre ekstra hori gainera. Bai. Eman goziona. Zorazki farmez ez du harrapatuko, ja nahiko benta jatea dauka. Baina... Baina gutxien ezea garrantzitsua bihurtzen da bere taldea entzat AP hori. Edo min AP hori. Eman dezakena, berak. Bai. Eta, bueno, goian lasai-lasai da bizta. Goia urrungo denboraldirako nahi du herriote jarri garrantzik gehiago izatea. Eta ez daiz... Ez izatea... Ez da gizien minutu erde, bai? Hoz, harrapatu dute. Eta bo. Kila emango diote... Bai. Zehiri uri. Eta, bueno, meganar bihurtu da, baina ieseita lortzen du Ireliak. Eta, bueno, erdi aldean ja ikuste ditugu zibir behan bakarrik utzi dute, lase farmeatu zala, eta nibelez ere igodua izen. Eta tresona erdira torri da, ze tresen gantxoak inbat-ematen gantxatzen badu. Ui. Behiar gainera botatzen dio gartzela, eta harrapatuta da, eta hau. Uff, jintze... Bai, neko burste indio eta kua eman gabe. Bai. Ikusten da horre neko feidatuta bilela eta farma betire txartu ezta bilela. Ez, amairuaren minuturako eunda seikutea, bai Beigar eta bai Zibir oso oso ondo da. Fokus hitzela berko dute. Honei, buelta, bueno, buelta emateko. Prinzipioz irabazteko. Eta, linterna gara bota du, Olibarrek. Eta, bueno, presio egiten nahi bia, kontuz boli... Eta, bueno... Belkot gizajoa, bursti zuarri ari da jasaten. Kontuz, nahi beha egiten dute, eta Bolibarrek. Bueno, Bolibarrek pasio da. Bai, pasi bat saltatu dio, eta hiesa egin hartzen. Torre hartuko dute, bidean. Eta dragoia itera jungo dira segurunez, ematen duen ez. Bai. Bai, ala markatzen dute. Bolibar hemen datorratzetik, baina irutzen zet gauzasko ezin duela egin, eta... Ez du gauzasko egin. Bale, ba, dragoia... Bai, free dragoia dau. Hori da. Eta, ze ulti hona jintzena. Bai. Bueno, gutxien esortu dut esuportaen killoi, jintzen partetik. Bai. Lau milakoa da.
Bai, urre diferentzia. Diruaren, hori da, urre diferentzia. Eta, bueno. Oen pixkat presionatzen jarretuko dira. Bera doazte. Bueno, Irelia. Zaiatzen zen, baina bueno. Ioiek alkarrakatzeko zaia dira. Hori da. Batai egita tipiko horiek topean. Eta, bueno, Sibir eta Tres bera, presionatzera, hor farm buzka harra dago, guztan dugun ez mazatik. Bai. Eta, uf, diferentzia, guain dit, bikoitza pasa da, Beigar eta Belkozen artean, eta horrez gain, bost kilego diferentzia dago, beraz. Beigarrek, txapelo horrekin, eta bala bat, eta Toma amplifikadoreakin, bueno. Beratu berdet, 621 AP dauka ja da. 16. minutuan 621 AP dauka. Bai. Beraz, pentsatzet urrengo jardunaldian po Iron Maiderreko midari bentsat zein baneatuko joten garbi dago. Bai, niko nahiko ondo manejatzen du, gaina agresiboak jolazte du nahiz eta teleportea eman. Orduan, ematen du... Ematen jo jolazoi. Ikusi dugu Brown... Sibiren aurka nola... Eta, bueno... Gero arte. Bai. Esaten egin jena, Beigarren... Ja... badauka burst hori... Eta... Zeurien aperekin imaginatu. Bai. Eta, bueno, dorre hau ere ere ingo dela zeuren izan batzen du. Zerlau jokalari, bai, dorre hau bera. Eta pusheatzen segituko dutela ematen du. Ba, bai, jinxe epean dago. Beraz... Baina idia itzultzen, baina... Berandu izango, dorrea bentsat ere horiko dela irutzen zait, inibitzaia... Zaitu haitezke, Beigarrek, baina zoneatzen ditu ondo. Eta... Horrek usibun bezala. Belkot desagertu inda berriz. Bai, Bramen ultia, baina... Eta... Eta... Kontuz jinxekin, eta bu... Flash erabili behar izan du kartzela hori... Salto egiteko, bestela... Neko hilda zegoen. Eta... Beigarri, haide, indibitzaia botatzen. Baina ez dakit. Buah. Buah. EOI horrekin. Aze, aze, hilketa irukoitza. Kartzelarekin bi harrapatu ditu. Bai. Harrapatu ditu Jinx eta Nar. Eta ustetea erabildu helda biak akatzeko. Eta gero Bolibar hor zegoen, ja borrokatik zein da, eta, bueno. Baina, nik pentsatu da, naukan ultia ea. Lehen bota du dio labelko zei. Ze kriston busta indio, baina ulti gabe eta ben Bolibia harakatzeko erabilio. Uff, roketoi. Ba... Iaia... Hogei azpitik amaituta partida, eh? Uff... Beigar hori amabi bat. Baina MVP totala partida honetakoa. Dai. Ados. Eta... Ja, a ber ze... Oain erosketeta, zazpireun damen zazpi AP dauka, eta oain erostera jun beharra dauka. Beraz. Jakingo nuke... Zuma, iru mila txampon iru, ditu. Iru mila txampon dauzka, beraz, puf. Ikusuko duzen bat AP-etan jartzen den. Baina... Zortzireun pasa, behatzeun inguruan jarriko da. Harri ikusten dugunez. Eko... Ludenen ekoa erosi du. Eta... Baiz, aspireun da 50ean dago. Edo, bueno, geldi dago. Bale. Oain bai... 811... Zea? Zai dago. Ah, bale. Oain teleporta gotatzen du. Zeurenek hanbeste dirukin etzekiela zer erosi.
topean tauerdi baiten diote narrei. Bai. Baina, bai. Narra hori. Eta zeresek jukona, vale. Neu, nahiko arriskutu hor bera bakarrik egon da. Bai, bai, dana sartu dira hor. Belko zek eta... lortu kill hori. Bai, bai? Nistakit. Eta, bueno, kirin dia bai, eskoba pasatzera. Eta behigar erkartzen ahara bat da. Eta bikoitza. Ondo estuneatuta, ber. Bai. Eta, bueno, erditi pusatuko dute Ireliak eta Beigarrek, eta zeurenik partida. Hemen amaituko da, dorre bat dago, baina, bueno, superminiona dauzkate, gaina bi erraldoi dauzkate. Irelia jinxen gainera, eta, bueno. Bai, badauka, ja, da, dago. Eta... Eta... narrek akatu du. Bai. Azkenean. Bez, atzelain beharko dute, baina, bueno. Bai, atzelain. Zeuruenik jungo dira top edo boteko dorrea botatzen dea, botatzea. Aian, stres itxarango dute eta bai, partia amaitzeko. Bai, amaitzeko zer. Uste, bai, posible dutela. Bueno, topeko dorrea idia botatzen. Konter favor junglerzek ezin du gauz askorik egin, bestela nexoa botatzen die superminionek. Eta... Ia, ia, bol, belkoza, bai. Ide inda, hemen sartuko Irelia berriz, ez? Bai. Eta... Zer dauka... Irelia akatu da, baina mina handia egin dio Jinxi. Eta, bueno... Ba... Counter for Junglers egor desente lortu du. Bai, bai, bai. Eta... Megana arrentzat erioz hori, eta inibitzaia lortuko dute ez erotzea. Baina izugarrizko presioa daukate, basean eta basetik izin dute atera. Bai, zaila daukate, zaila daukate. Gehiagi itxaron behar dute, benetan posibil izateko turnaround hori, hau da, itzulera hori ez. Nibel gehiago behar dute, diru gehiago. Bai, eta aprotxatu izakete orain baroi aiteko, ze... Konter for junglerzek iaia ezin du aterazeatik, basetik. Baina ere, diru pixka gehiagokin, nivel pixka gehiagokin, eta magia pixka gehiagokin, hau da, nar hori meganaz bezala saltzen da, ultion bat egiten du. Eta erobeliko zek aiegui guztiarekin jarraitzen badu, posible daukate buelta ematea. Bai. Hori bai, oso ondo inbehar dute. Ba, bai. Eta kontua izan, torreik ez daukatela. Orduan, atzere egiteko aukerarik ez daukate, joan behar dira teamfight batera. Eta kontu zibile bain, Ireliak mega narra rapatzen duen bezala. Banan-bana inihun eta ez hiltzea bat. Ze bat galtzen badute, orain gertatu den bezala, ba, bueno. Bai. Zaila ukate nar, mega nar hori gabe zerbait ditea. Bai. Eta, pues, haze burzta deigarrena. Bai. Eta, ba. Ziberrentzat eta irelientzat kill bat. Eta, bueno, Boliberrek behiratu dezake gehienez. Eta, bueno, ja nexoaren bila. Guntia belkozena. Eta esan dio, Beigarrek ez nahi ez dibotak guntirik arteira. Ni botako jo dira. Hori da. Ben saltzen da boli, bueno, pixka troleatze aldera. Eta... Gigi, lehenengo partida irabazlea... Iron Maider, protagonista nagusi batekin, Beigar, gero... Egia da Irelia gero kill desente lortu ditula, zazpitabi amaitzeko. Bai. Baina, bueno, esan dezakegu... Zibir eta Zeresek nola eraman duten bere kalearen situazioa neko nahi izan da baita. Baina, bueno, protagonista nahuzi bat, Beigar hori azida eriotzak irabazi.
eta bueno, ezin izan dute gelditu eta ja konturatu didanerako snowball oso handian zegoen eta bueno, aguantatu izan dute alduten moduan fokusa egiteko behigarri zen, baino claro, behigarri gertuatzen azten mazea kartzela botatzen dizu eta hor geratzen zea eta Bai, bueno, azken teamfight bietan, hau da, bat defenditzen irabazi dutenak Counterfall junglesen, horre, beigar, azken finean sartu da bosten erdia, baino, ez zaion asko inporta, ze burst hori ikusita, benetan panikoa sartzen eta atzea egitea besteik, esanet, ez dezu berriz teamfighta engantzatzen norbaiti fokusiten, ne ez una da, atzera jun eta ber, a ber bizi, bori, sabese ken pueda, zendan bezala. Bai. Orduan, beigarre posizioa ere azken finean ez du asko inporta. Baina bai. Ba, bueno, lehenengo partida amaituta, gaur bi partida izango ditugu, ze beste bi partidak ezin izan dituzte jolastu. Eta atzeratuak izan dira, bat izango da gaur iluntzeko 10-etan, eta beste aste azkenean 10-etan izango da, beraz, orain, tartetxo txiki bat hartuko dugu, partida berria sortzen juteko, eta... Bueno, bitartez musikak inusten zaituztegu, musika pixkatekin, orantxe arte.